hemen gaude tapostutzen aiz ta ziur zure aita ere bai. Baina zelan dihua zure bufanda txuria. Laute jatu gainian, iargia erdian, eta zo goruz behira. Zure keia eskuetan, putzada bat egin pot, nerean aetorriko da. Berriz izango gara zoriontzu edo zein erriko jaixetan. Laute jatuan iargia erdian eta conforme vayas bajando irá más suelto. Igual no le deja bajarla. Ah, vale.
doing what I said.